Andre Elargunak etxean zeukan zorionean, oilo arrautzaria egunero ipintzea utzi gabe arrautza. Dio pozez bere artean, ematen diodanean aldi batez artoa, arrautza egunekoa, badit ipintzen. Zer balin eramaten badiot nik, bi bider. Arrautza bat ez da ezer, emanik jan aldi bi, egingo ere nauni handi biren jabe. Nola asmatu ez dute gauza honelakorik? Hala, ero-erorik gizendu zen oiloa, eta arrautza batekoa alfertu zen guztia. Beti izan da egia, gehiegi bilatzea, ezer gabe gelditzea.